Ramon Margalef, Espainiako lehenengo ekologia katedraduna eta itsas ekologia ikerketaren aitzindaria izan zen. Gaur egun, bere izena daraman ikerketa ontzi modernoak itsasoa arakatzen du bere misterioak argitu nahian. Azti-Teknalia eta Espainiako Ozeanografia Institutuko zientzialariak Juvena kanpaina zientifikoari ekiteko ontziratzen dira oraingo honetan. Kanpainaren helburu nagusiak Bizkaiko golkoan zenbat antxoa gazte eta non dagoen jakitea eta espeziearen erreklutamenduan eragiten duten prozesu ozeanografikoak zehaztea dira. Udaberrian errundako arrautzetatik jaio, eta hurrengo urteko udaberrian urtebeterekin arrain heldu eta ugalkorrak diren antxoei deitzen zaie gazte. Hauetaz gain, zientzialariek beste helburu batzuk dituzte. Batetik, antxoa gaztearen egoera biologikoa eta portaera aztertzea. Bestetik, baldintza ozeanografikoak eta ekosistema pelagikoaren, hau da, ur gainazaletik hurbilen dagoenaren osagaiak ikertzea. Osagai horien artean, planktona, arrain pelagikoak eta antxoa zelikatzen diren goi harrapariak, itsasegaztiak eta ugaztunak daude. Ekosistema hauek ezagutzea, antxoa gaztearen garapen prozesua, hots, larba etapatik urtebetera iritsi artekoa, ulertzeko oso lagungarria da. Azti-Teknaliako biologoa den Guillermo Boira ikerketaren burua da. Kanpainaren prestaketa eta koordinazioa arduratzen da. Bera eta Pablo akustikan adituak dira. Akustikak soinuaren bidez urzutabea aztertzen du. Soinua itsasondora bidali, eta arrain batekin talka egitean oihartzun bat bueltatzen da itsasontzira. Teknika hau erabiliz, Bizkaiko golkoa goitik behera arakatzen da, non eta zenbat antxoa gazte dagoen jakiteko. Aurkitutako arrain sarden kopurua eta banaketaz gain, arrain sardak zein espeziek osatzen duten zehazteko, arrantza saioak egiten dira. Arrantza maniobrak ontziko tripulazioak egiten ditu, arrantzaleoiak baitira. Baina behin arraina ontziratu denean, espezieen bereizketan, denek, ikerlari zein tripulazioak, parte hartzen dute. Familia handia honek, iraileko hilabete osoa igaroko du ontziratuta, lanean buru belarri, antxoaren ekosistema ahalik eta hoberen ezagutu nahian. Antxoa gaztearen populazioaren zenbatespenari esker, datorren urtean zenbat antxoa heldu izango den aurreikusiko da. Juvena kanpainaren emaitzak, arrantza alorreko agintariei zenbat antxoa harrapatu ahalko den iradokitzeko erabiltzen dira. 2013. Urteko antxoa gaztearen estoka, 109.000 tonatan zenbatetsi zen. Honen arabera, 2014. Urteko udaberrirako erreklutamendua erdi mailakoa izango dela espero da.